lo más impactante que me ha parecido de la charla esta ha sido las vivencias de los bomberos y de todos los que han ido, los casos reales que han contado. Luego, una parte que te hace pensar también es cuando te dicen ¿qué haría tu madre si llaman diciendo que tú te has muerto? Dela 20 urte, inauterik garaian, noen bezalako garaian, abisua hasi gendun, istripua teontzala Beasainen inguruan. Nazional bat errepidean, aria inguratu ginean, eta han ikusi gendun panoramazan bi gazte 20 inguru urtekoak hilda zeudela, bere kotxea errepideatik irten egintzan, farola baten kontra jozun eta bi pusketatan zeon kotxea. Y lo más impactante es cuando ha venido la chavala, Alaitz. Neskan kasua pila bat, impactatu indit, gatu naiz, benetan, zagit, iritsin zait. Ditu ziguten abisua, kotxe eta kamioi baten arteko istripua. Ze pasa zen, kotxe bat, zuzengune baten esan duten bezala, beste karrila pasatu zen, kamioa jozun parez pare, kamioa gainetik pasatu zuen kotxea, gu joan ginean aurkitu genuen tirgazte bat, 25 urte hola izango zituen, eta haure zeon oso larri zeon. Ambulantzietako eta ez zuten behagatik ezer ematen. Gaitza izan bitxatzen, hilingo zala. Eta azkenik bizilik atezan. Baina haure hain dela urte pare bat pasatu zen, eta hain dik entatu geha, mutila rehabilitazioan dagoela, ezin du oinez ibili, eta nahiko gaizki dago. Datuke asko harritu naiz, nun esperoen besteko istripukta emoziela Euskal Herrin. Aurreneko filan dagoen mutila, ez dakitanka usita okertu tanka. Damiren figura ere bai, azera ezaguna da, muñoka ustein da, zer da, baita pixkanaka ezin da diagotzen ez bai. Esplikazioekin, itxura raro da berezi bakarrekin, berrotu da, eta nire ustez zaneteken alako karakterizazio on bat. Nik eskerrak eman nahi dizkizuet. Eskerrik asko, ze askotan ez, olako zerbait gertatu arte, eta inoiz ez gea benetan konstiente ez, dauzkan ondoriok eta gero datorren guztiaz.